Uda honetan, ibilbide historikoak programak bisita gidatuak eskaintzen jarraitzen du Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik. Bizkaiko Foru Aldundiak abuztuan barrena bisitak eskaintzen ditu adituekin batera Busturialdea Urdaibaiko gune arkeologiko nagusiak ezagutzeko eta irailean Bizkaiko Gernikako arbolatik haratago bisitak eskainiko dira. Bisiten egutegia kontsultatzeko era irubebikoitza.bizkaia.eus da. 6-sortzi-sortzi-sortzi-bost-6 telefono zenbakia edo ibilbideak abildua bizkaia.eus posta elektronikoa. Abuztuan zehar, bizitariek 5 ibilbide gidatuz osatutako programa izango dute eskuragarri. Arratzuko Arrolako Opidumeko aztarnategi arkeologikoa, Foruko Herri Erromatarrarena, Tribisburuko Nekropoli Erromatarrera, Bermeo Busturia, Ereñosarreko Erdiaroko Gaztelua, Ereñon eta Zukillotxuko Mundakako Estazio Megalitikora bisitak. Era berean, gune arkeologikoetako ikerketa zuzendariak ere izango dira bisitan. Foru Aldundiak irailean jarriko du martxan Bizkaiko zinbidea bisita gidatuaren formatuarekin. Bertan Bizkaiko jaunak foruak zin egiteko egindako bidea ibiliko da. Egintza Otxandiko funtsesko ekitaldia izan zen, garrantzi handia izan zuen iraganean erregearen eta bizkaitarren arteko harremana finkatu eta adostasuna burutu aldera. Eraginak bizirik dirau gaur egun gure lurralde historikoko berezitasunak definitzen ditu. Ekimen honen bidez, Bizkaiko paisaia eta natura inguruneko aztarnategi arkeologiko nagusiak ezagutarazi nahi ditu Bizkaiko Foru Aldundia. Esan bezala, Foruko Herrixka Erromatarra, Arratzuko Arrolako Opiduma, Tribisburuko Nekropolia, Ereñosarko Gaztelua eta Katillotxuko Estazio Megalitikoa daude ikusgai. Kontsultetarako irubebikoitza.bizkaia.eus webgunea 6-sortzi-sortzi-sortzi-bost-6 telefonoa edo ibilbideak abildua bizkaia.eus posta elektronikoa.